dugu aia bide bat iten urte osoan zehar, testu batzuk aukeratzen ditugu ba aktoralki behaiek gora egin ahal izateko, baino gure helburua da jendia etortzia eta gustatzia, eta aurten 700 piko pertsona inguraudia aste osoan, eta hori ba zestua bezalako herri batentzat ba oso positiboa da. Eta alde hortatik nik lehengo eskertu nahi nun, zeztuko herriai, ba, nola tratatzei guen, da baitare ba, gogori erakusteuelako, ez antzerki aste hori aidalako bihurtzen pixkat referente, eta alde hortatik gu ba, gaudela zoratzen horrekin da gero. Haen, ba, ikaslian partetik, bueno, ba, eske gauza ona bestik ezin dut esan, ze hemen itean obra horiek ikusi daiteke bezala lan asko dake, asko exigitzen lan bada, ze zu zaude sartuta baitare mundu oso pribau batian zure personaje horrekin, eta zaude hori bizitzen hilabete batzutan, eta horrek pixkat zora bite zaitu. Eta exigentzi hori, nik eskaudi joeten exigentzi hori bete due, eta nire aldetik behintzat, vamos, zora garri indue. Uste bukaeran dano pixkat, sufri indola, baina ora azkerin emaitzekin, ba, guztua geldiga, eta gaita jendien erantzunekin bai. Gero horren bezta lizite dut batzutan, ba, gure gaitzen momentu bat ez dakizula oso ondo, ez? Ondo izan, ondo izan nahi, eta gero ja ikusten zunin kanpotiken indik ikusi gara daken pertsona, eta ikustenin ja, eta dana konjunto, eta ja jartzen nien, hau dana ondo preparauta, eta danak jantzita, eta preparauta hor dut ja, beste itxura bat hartzen. Eta hor dut ja, xiket jo sinistezu. Kriston esperientzia, oza, hori bizitzia oso beharri izan da, ze zai, baina bizi ez dezun gauza bizi dezu hor. Nik adibidez aukera eukide jende berriak lan egiteko, eta alde hortatik asko aporta bit. Eta, bueno, merez izan du lan abitia. Esperientzia bastante politxa eta nik ez nuen inoiz imaginauko antzerkian murgilduko nintzaniko indala 3 bat urte, eta urtero egin da ikustezu kapazeala, eta orduan ba, berriro apuntatzea, berriro egitezu, eta artengua kiston beharra izan da, eta berriz iteko nire irrikitan da bentsat. Oso guztua gaude amankaikin, eta jartzen digun lana egiten dugu, eta kurso zuen egoten garik eta desberdinak egiten, eta bueno, horrik pixkarei erakusten digu ba, aktore lan hori betetzen. Zaila da, hemen barruntak hona ateatzea, baina alegintze geha. Aurreko hilabetia pasatzezu gaizki. Gaizki, porque goizuko lauretan ez natzezea eta testua bueltaka giltzezea. Eta gero, esatezu, bueno, honekin, ja, a ber, egin imerraldet, esatezu. Eta esatezu, bueno, ba, ja, feo hau estiletik, estingo ditu dola laga, baina gero esatezu, bukatzezu, egun bat pasatzea, bi garrena, iru garrena, esatezu, oh, ze harki, eta urrungo azteko gogu egitezu berriz. Oain deskantzua hartu eta fuskat oain bilau berri zein nahi zen eta hori gana, porque azkenengo bilaeten ja buruain zatura duta egitezu gaina bi obrain ditut, orduan zan aztelenetik ostirale hemen barruan egon, eta etxea berandua jaut ez dakize zatura ondila, baina oain urren gortea gogu ekin, da nik uste gaina bi obra hauek mogitzeko aukera aukiko ditugula. Eta orduan jendia hau dana erakusteko gogu ekin, eta ba, segitzeko hau batik nahi. Die aldetik jo naiz, aurten izan da estilo lanketa bat, Oscar Wilde-ekin eta Chekhov-ekin indeun estilo lanketa bat, ez? Ba, beste garai urrutiago batea jun eta nola bizizian pertsona horiek, nola moitzezian, nola itzeite zuen. Behaiek 3. urtea zuelako talde horiek eta bertzuelako enfrentau testu potentea handi batea, luze batea, eta landu ba, esperientzia hori dana, ez? Nola dan ba, personaje bat ez dana koetan egua. Oscar Wilde Chekhov-ek hori eskaintze zien. Eta gero Valle-Inclán bazan nik ikasi nunetik nakan obra bat hor pentsauta, ba, noizbait zerbait zuzenduko banu, hau nahiko nun zuzendu. Eta pixkat
ba, obra hori nahi nioen eman behaire bai, zeia laugarren urtia zan, eta ordura arte komedia egiten egon ginean, ez demora guztian, ze estena batzuk landu genituen dramakoak, baina nahi nun behaiek ba, enfrentatzia personaje gor batzui, eta egoera gor batzui, eta baitare behaiek konturatzia gai diala emozio horiek espresatzeko publikoa, ez? Hau da, publikoa tesitura hortan jartzeko, eta nik uste lortu deula. Amankaik esan zigunean ze obra inbergenun, irutzitzaiten ai ama hau nola ingo dugu ba, ez? Irakurrita gaina ez nunean ulertzen da emantzigunean esplikazioa irutze zitzaten ez ginala kapazak izango horiteko. Ba, gustua jendire gustua gerau dela emateu da horrek satisfazio emateik. Naiz da personajia ez izen nire favoritua igual askotekin pasazatena jendiatik oso kritika onak aitu ditut. Ba, orduan ba bastante gustua. Beti da reto bat. Beti ba hori ikasi behar da, nun dagoen kokatuta, ze beste pertsona bat izan behar duzu. Eta, bueno, ba, pues hori, alegintzen eta hemen ba, besteak ikusiz eta zuzendariaren ba, beak pixkatera manez da hori dana, pues ikasten. Hemen gehien bat egiten duena da, ikasi. Amakek esan zituen dian papel hori niretzako zala, ni geraun dintzen, hola, nola inkoet hori. Baina gero, ba, ikastezu eta superatzen jutezea urtean zehar indezunakin da ondo gero. Urtero gertatzen zat, nahi emateiken papelien, ba, sartzen naiz da kariño hartzen jot personaje hortai, horrei. Aurten, ba, pixkat motxago eta murztu hau izan da, personajea sekunda joa izan da, ba, uste papel politia indela, lau izan geha, eta politia izan dela, nire dut dugu kariño hartu dut jot beti bezala. Eta gero utzunia bestela eukitzezu. Aberaz garri izten dek, iki harri ondo pasadia hau, asko ikasi dia, baina ez bat ez da ondo pasadia hau, eta ikusi di hau publikuke gozain dikela. Eta hoxe, horrekin ezke dana bete diteiz. Guk ondo pasau eta gaina beste dire ondo pasada ziezkeo. Gorra izan da, baina aldi berian satisfazio ondileena eman diguna. Porque bori, lan gehiago itezunean, ba, gero rekompensarea ondila guada da. Ta, ba, ba, gero bukaeran astia izan da, niretzako antzerki astia, zora garri, ja. Gero geldiu zaiguna da, bixe, utzunia, ez? Ba, uste zu personajia hor ja hainbeste eman dizula eta hainbeste neharra arazi indizuna, eta gero da, eta oin, ze oin ja hor utzi berde, eta la. Obra haueko hain moitu ingo ditugu, hain antzerkito paketetako hartu gaitue Balein Klanekin, eta gero aparte, ba, lehen gurtian, uda gau bateko ametzakin ingen un bezala, ingo dugu beste bi obrak, Txekhov eta Oscar Wilde, ingo ditugu Soreazun baitare. Eta gero, ba, idea da, segia hasten. Nila oain udaran hasiko naiz obrak itzultzen, ze beste handikap bada dana euskerara itzuli berdala eta adaptatu egin berdala espazio hontako eta bueno, ba hori ja orain astean lan bada eta bueno, ba nere grina eta taldiana hasten jarraitzea. Ikustezunean zeu ze lortzezula, ba esatezu bai bai. Urrengo urtean venga. Ba, ez dakiz zerrekin etorriko zakun gure zuzendaria, baina bai, iteko goguekin da jarraitzeko goguekin. Kene lau urtin Zeretako ja, ez da irantzerkita da, ez ez du, ja ezin du. Ezin kon luke hon. Borren gurtian, mazi mejor esatean, eta listo, neratik, nire partetik han, eskarrik asko etorrezaten guztia ikustea, eta abro borren gurtian berrizetan amateko prega den. Honea, jende asko etortzea, baina antzerkira jungun ez dena, eta danak esatu behar disfrute ite bela. Eharra da, gauza bat direktuan zerbait bizia ikustia, eta jendea animatzeko antzerkira. Edozein izango nion apuntatzeko, ez importatzeko ze edadeak azu edo lotzatila zean, porque nire lotzatila nintzen txikitan, da apunta nintzen, ba, baita pentsatzen ba, lotza hori kentzeko bezala eta kentzea, eta jendea aurrean gauza gehiagoiteko atrebitzea, eta da. Porque emakumeak askoz gehiago geha, eta gizona behar ditu. Aurtene, ja badakit beste hiru apuntatzea joaztela, bi kanpoko eta bat zestuarra.
Baino, a ber, mutila falta dia, gizonezkoa falta dia. Bai, a ber, animatzen zaten. Mutil falta zebala, eta, ba, honea, eta, ba, ikizten sorpresi, ez? Genia nolako espero inundik inoa, hain serio, hain profesional, profesionalki lan haiti, eta, bai, oso oso ondo pasa dia, eta asko ikasi dugu. Ba, Azpeitin, ondala, behatzi urte, hasi nintzen antzerkien, da, ba, justu, kurtzo honen hasiera aldea Xanti, beste Azpeitiarrak galdezun taldin aber bat emata animatzea altzan, zeztun azteko goguz aukela eta neu animau, da, hoxe, azierto, azmein jau, honea etorrite. Eskerrak zeztuko herriai, zeztuko udalai, eta bueno, ba, beste urte batez, ba, saiauko gehala listoi hori altu mantentzen eta hortako lanian jarraituko dela.